Kaixo, gero eta ikerketa gehiago daude esaten dutenak, emakumeek ez dituztela tratamendu mediko egokiak jasotzen, sexuaren eta generoaren aldagaiak ez daudelako txertatuta praktika medikoan, ez da ikerketa zientifikoan ere. Egoera larri hori biztaratzeko aprobetxatuko dugu otsailaren 11aren bueltako saio hau. Izan ere, otsailaren 11 emakumeak eta neskak zientzian nazioarteko eguna da. Zientziak emakumeak nola tratatzen dituen azalera ekartzeko aukera aproposa. Has gaitezen! Jaiotzerakoan ditugun sexu organoen arabera sailkatzen gaitu gizarteak, neska edo mutil. Alua baduzu, neska zarela esango dute, eta zakila baduzu, mutila. Sexu biologikoa ordea konplexuagoa da. Kromosomek, hormonek eta beste aldagai batzuek eragiten dute zer garen, ar edo eme. Zientziaren ikuspegitik gainera, sexua ez da binarioa, espektro bat izatetik gertuago dago. Baina edozein kasutan, sexua ari garenean, ezaugarri biologiko ez ari gara. Generoa berriz soziala da. Gizarteak sexu bakoitzari esleitu dizkion, paper, portaera eta identitateari lotuta dago. Femeninoa edo maskulinoa. Historikoki, kulturalki eta sozialki ezarritako ezaugarriak dira. Adibidez, horren arabera, emakumeak maitekorrak, etxeko lanak egiteko trebeak eta zaintzarako egokiak dira. Eta gizonak aldiz, azkarrak, ausartak eta ekintzaileak. Eta horrek guztiak ez dauka inolako oinarri biologikorik. Bai ezaugarri biologikoek, bai gizarteak ezarritako rolek, eragina dute emakumeen osasunean. Horregatik da garrantzitsua aldagai horiek txertatzea ikerketa zientifikoan eta praktika medikoan. Ana Bernal txiko ikertzailearekin hitzordua egin dugu, Atxukarro ikerketa zentroan. Osasun alorrean generoak eta sexuak duten eraginari buruz hitz egin dugu, eta bere azalpenek ez dute inor hotzuziko. Emakumeen osasunean eragin zuzena duen gai bati buruz ari baikara. Kaixo, Ana. Kaixo. Ikusi dugu sexua eta generoa ez direla gauza bera, baina medikuntzak biak hartu beharko lituzke kontuan, ez da? Bai, noski. Zergatik? Sexuak daukan eragina gure osasunean, izan daitekelako biologiaren aldetik, ez da, sintomatologia edo gaixotasun ezberdinak pairatzeko probabilitatea. Baina generoak moldatzen du gure jokaera. Orduan, alde horretatik ere, medikura gehiago du gutxiago joatea, edo nola somatzen ditugun sintoma ezberdinak ere, generoaren aldetik kontutan izan behar dugu. Adibidez, hitz egin dezagun sexuaz, biologiaz, gaixotasun desberdinak ditugu gizonezkoak eta emakumezkoek sexuaren ikuspuntutik, gaixotasunak, tratamenduak, diagnostikoak. Gaixotasun ezberdinak ditugu, alde batetik organo batzuk ezberdinak direlako, bestalde gaixotasun batzuk pairatzeko probabilitatea edo gaixotasun horien maiztasuna ere aldatu daiteke gizonezkoetan eta emakumezkoetan, baina baita ere gaixotasun berdinak direnean, sintomatologia ezberdina izan daiteke bisexuetan. Orduan, biologiaren aldetik hainbat ezberdintasun daudenez, kontutan izan behar ditugu hauek gero, bai sintomatologiarako, diagnostikorako eta noski ere tratamendurako, ez da nola erantzuten dugun ere ezberdina izango da. Hori sexuari dagokionez, hitz egin dezagun orain generoaz. Generoak ere eragingo du, ez da? Osasunean, nola? Generoa azkenean zer da, jokamoldea bai edo portaeran eragina dauzkaten hainbat ezaugarri. Orduan, emakumeok normalean
ez garen beste kejatzen, edo baditugu beste ardura batzuk, eta orduan aurrera egiten dugu. Normalean medikura joateko denbora gehiago ematen dugu, orduan askotan gure gaixotasuna ja dago beste fase batean, orduan honek eragin handia izango du gero tratamenduaren momentuan edo sendatzeko momentu horretan, baina baita ere nola adierazten ditugun gure sintomak edo zer perzibitzen dugu sintoma bat bezala edo ez, ere hori generoagatik aldatzen da. Beraz, medikuntzak badirudi gutxienez zerbait edo neutroa dela, ezta, baina ez dala gertatzen, esaten ari zaren moduan. Ez da bat ere ez, medikuntza androzentrikoa da, hau da, gizonezkoen generoak ere hor implikazio bat izango du. Azkenean izan da tradizionalki gizonezkoek egin duten zientzia bat, gizona hartuz eredu moduan, orduan beraiek ere nola entzuten duten pazienten sintomak ez da berdina izango. Eta alborapen hori datuetan ikusten da gaixotasun batzuk emakumeetan gutxi eta gaizki diagnostikatzen dira eta paradoxikoki gainera botika gehiago ematen zaie. Hori gertatzen ez da eta neurtuta dago. Hori neurtuta dago. Adibidez, miokardio infartuan sintomatologia ezberdina da, gizonezkoetan eta emakumezkoetan. Zer gertatzen da, emakumeen kasuan guk ez ditugu sintoma horiek ezagutzen infartu baten sintomak bezala, orduan ez gara medikura joango, hori esanez, ezta? Medikura joaten bagara, beraiek ere askotan ez dituzte sintoma horiek ezagutzen infartu baten modukoak. Orduan, infartu bat tratatu beharrean, antsietaterako pilulak emango dizkigute. Beraz, hor daukagu diagnostiko txarra edo gaizki egina eta gainera botika jasotzen ari gara ez egokiak direnak. Hau da, ez da tratamendu egokia eta gainera bagaude gehiegizko farmakoak hartzen. Orduan, hori da adibide paradigmatiko bat eta hor ditugu datuak zifrekin hori adierazten dutena. Adikzioen atzean generoari lotutako rolak daude askotan, eta emakumeei zaila egiten zaie horietatik aldentzea. Izan ere, genero rolek baldintzatzen dute zer eratako harremana duten emakumeek eta gizonek substantzia adiktiboekiko. Gaur egun, 70.000 pertsona inguru daude Espainiako estatuan adikzioetatik ateratzeko programetan. Substantziei lotutako adikzioen kasuan, 21% adin ertaineko emakumeak dira. Zehazki 34 eta 41 urte bitartekoak. Gehien bat, alkohola, kokaina edota kanabisa kontsumitzen dute. Seme-alabak dituzte bere kargu, eta askotan arazo mentalen bat ere badute. Portaera adikzioetan berriz, 30% dira emakumeak. Gazteagoak dira, 26 eta 33 urte bitartekoak. Seme-alabak dituzte eta bingoan eta makina txanponjaleetan jokatzen dute. Onlineko bideojokoetan baita ere. Edozein kasutan, asko kostatzen zaie tratamendura iristea. Izan ere, Emakundek aurkeztutako ikerketen arabera, emakumeen adikzioak tratatzeko genero ikuspegi eza, traba handia da adikzio horretatik ateratzeko. Kostatzen zaie iristea, azken finean ez daukate hainbeste laguntzarik horretarako. Eta haiek
pentsatzen dute zerbait txarto egin dutela eta ez dira atrebitzen nolabait zentru batera joatera. Gainera, nik uste dut maskulinizatuegiak direla, no? Azken finean, begirada maskulina ikusten da edonon. Adikzio baten mendera erortzeko modua ezberdina da emakumeetan eta gizonetan. Gizonezkoek pixkanaka egiten dute bide hori. Aldiz emakumeen kasuan, oso denbora gutxi pasatzen da joera bat adikzio bihurtu arte. Batez ere portaera adikzioetan, hala nola zorizko jokoetan, bideo jokoetan edo erosketa konpultsiboetan. Bai substantzien kontsumoari lotutako adikzioetan, bai portaera adikzioetan, mendean erortzeko arrazoien artean, emakume izateagatik bizi dituzten egoera pertsonalak daude. Emakumeok pairatzen ditugu violentzia gehiago, violentzia psikologika, koertzio sexuala, violentzia fisika eta hori, ezta? Eta aldi berean depresioa jota gaude eta normalean zaintzaleak gara. Eta pasatzen dugu denbora guztia eta bizitza guztia zaintzen. Emakumeek askotan isilpean eta bakarrik bizi dute bere adikzioa, ezkutuan, sortzen dien lotsa ezkutatzeko. Eta gizarteak ez die laguntzen soluzio bila dabiltzanean. Adikziodun emakumeek gizarteak jarritako estigma daramate, eta horrek eragiten dien errudun sentimenduak atzera egitera bultzatzen ditu laguntza eskatzeko unean. Errudun sentitzen dira, guztiz errudunak, pentsatzen dute zerbait txarra egin dutela, sentitzen dira bakarrik, eta ez direla gai gauzak modu honean egiteko. Beti sufritzen dugu, paretzen dugu emakumeok epaiketa hori, ezta? Profesionalen atea jotzen dutenean ere, beste traba batzuek topatzen dituzte emakumeek. Profesionalek oroar ez dute formakuntzarik laguntza egokia eskaintzeko. Eta diagnostiko zuzena oztopatzen dute aurreiritzi zaharkituek eta genero estereotipoek. Erakundeek tresnak jartzen dituzte errehabilitatu nahi dutenentzat, baina eskuhartze gehienak gizonekin izandako esperientzietan oinarritzen dira. Horrek ere ez du laguntzen, emakumeek laguntza zentruetako ateak zeharkabitzaten, gune maskulinizatuegiak baitira beraientzat. Emakumeok behar ditugu leku bat gure pentsamenduak, gure sentimenduak, botatzeko, esateko, sentitu gabe, ez direla deserosoak, desegokiak eta hori. Eta zein motatako gauzak behar ditugu esaten? Pues, behar ditugu esatea edo hitz egitea zaintzari buruz, amatasunari buruz, violentziari buruz, no? Eta horri buruz beharrezkoa da leku edo espazio seguru bat edukitzea. Bestela ez da erraza izango gure sentimentuerik buruz hitz egitea. Adikzioen tratamenduan genero ikuspegia kontuan ez hartzea, populazioaren 50%aren beharrak baztertzea da. Askotan aipatu izan dugu pauso bat atzerago ikerketa zientifikoan ere gertatzen dela alborapena. Ez da, oraindik ere bai, aspaldiko kontu da, baina oraindik ere gertatzen da. Zoritxarrez bai, gaur egun egia da, ia legez derrigorrezkoa dela adibidez eredu animalietan, bai animaliarrak zein emeak sartzea, ikerkuntza egiterakoan. Baino egia da, orain hasi garela emeak ere aztertzen, baino askotan, naiz eta eme taldeak izan, ez ditugu emaitzak sexuaren arabera ikertzen edo aztertzen.
Orduan, hor baldin badago aldaera bat askotan ez diogu kasorik egiten, edo hemen kasuan ez dugu kontutan izaten zikloaren zein momentutan dauden tratamenduak azterakoan. Eta hori ja ikusi dugu adibidez emakumeekin oso garrantzitsua dela, orain dela gutxi atera da berri bat, bular minbiziaren inguruan, emakumeek oso ezberdin erantzuten dutela, zikloaren momentuaren arabera, bai, hartzen badute tratamendua edo ez. Hau da, hartzen badute fase luteoan hobeto erantzuten dute eta bestela ez. Orduan, ikusten dugu bizitzak salbatzeko ere zikloa kontutan izatea garrantzitsua dela, hau ja preklinikan edo ikerkuntzan laborategian ez badugu kontutan izaten, ezin dugu espero gero hori aurrerago ere kontutan izatea. Beraz, ongi ulertu badut, legez behartuta daude ikertzaileak eredu emeak sartzera, baina gero ez dira hainbeste kontuan izaten emaitza horiek, ez da eredu emeak ematen dituzten emaitzak. Oso harrigarria. Esan daiteke gutxienez, ezte? Bueno, askotan egiten da pixka bat paperean tik hori markatzeagatik, orduan, bai, erabiltzen ditugu harrak eta emeak, baina gero ez badugu benetan kontutan izaten sexuaren eragina gure ereduan edo gure tratamenduan, zaila da gero ondorio bat ateratzea, ez da. Gu biomedikuntzan lan egiten dugu animalia ereduekin, hau da, irudikatzen ditugu gizakion gaixotasunak. Esan dugun xaguak eta... Hori da, adibidez. Orduan, neurozientzietan Alzheimerra asko ikertzen da. Orain arte, erabili diren ez beti. Harrak, gu daukagun harren eredu hori, antzekoa da gizonezkoekin edo gizakiekin konparatuta. Orain hasi garenean emeak sartzen, konturatu gara eredua ez duela balio, edo sintomatologia ezberdina dela. Beraz, orain arte genuen jakintza hori Alzheimerraren inguruan harrei buruzkoa zen. Claro, sesgo bat dauka, hor ez dugu sartu emakumeen kasuistika edo emeen kasuistika. Gu genituen irudi patologiko horiek harrentzat ondo daude, baino emeentzat ja ez dizkigute balio. Orduan pentsatu behar dugu, nola irudikatu behar dugu, nola egin behar dugun eredu berri bat, kasunetan ere emakumeen kasuistika hor sartu ahal izateko. Eta horrek ondorioak ditu, ez da? Hori kontuan ez izateak, ondorio errealak. Ondorio errealak dira azkenean, emakumeok ez ditugula jasotzen behar ditugun farmakoak, dosiekin hasita, baina baita ere albondorioak ere gure kasuan askoz larriagoak izan ohi dira eta maizago ematen dira albo ondorio horiek, gainera farmakoiek ez dira hain eraginkorrak, orokorrean medikuntza gizon itxura dauka esan dezakegu. Emakumeen ezaugarri biologikoak bikini batek estaltzen ditu. Gezurra. Urte askoan uste izan da emakumeen korputzak gizonenaren berdina dela, salbuespenak salbu. Eta salbuespen horiek ugaltzeko organoak dira. Baina sexu bien ezaugarri biologikoak beste alderdi askotan ere bereizten dira. Adibidez, hormonen eraginez, gizonen muskuluak errazago hazten dira kirol jardueraren bidez. Eta metabolismo ezberdina dutenez, emakumeek polikiago metabolizatzen dute alkohola. Diferentzia horiek kontuan ezartzeak eta gorputz estandarra gizonarena dela pentsatzeak albondorioak ditu emakumeetan. Ikuspegi erredukzionista horri bikini medikuntza deitzen zaio. Osasungintza emakumez arduratzen delako bakarrik bikiniak estaltzen dituen gorputz zati horiei dagokienean. Gaur ezagutzen ari garen praktika txar hori guztiek konpontzeko behar bada, medikuntza fakultateetan lan egiten hasi behar da, ezta? Hori da, hezkuntzatik hasi behar gara, ezta, formakuntzatik. Medikuak izango diren horiek jakin beharko dutelako, daukagun arazo hau, eta errepikatu ez dadin, edo jarraitu ez dezagun praktika txarre honekin, mediku berriek jakin beharko dute sexua eta generoa oso garrantzitsua dela medikuntzan. Badago zer konpondu oraindik eta konpontzeko lanetan ari zarete Europako hainbat medikuntza fakultate, tartean Euskal Herriko Unibertsitateko medikuntza fakultatea, ezta? Egoerari buelta eman nahi diozu, ezta? Nola?
Hori da, Enlight programaren barruan, elkartu gara Enlight Europa mailako unibertsitate ezberdinetako talde batzuk, ikerketa eta irakaskuntzan aritzen garen emakume ezberdinak, batez ere emakumeak gara, eta bakoitzak lan egiten du arlo ezberdin batean, baino guztiok konturatu izan gara, arazo hau existitzen dela, maila ezberdinetan, irakaskuntzatik hasita praktika klinikora joan da, eta baita politiketan, eta orduan sortu dugu sare hau, lehenengo diagnostiko apropos bat egiteko, egoeraren inguruan, eta baliabideak eta konponbideak bilatu alizateko, unibertsitatean ezartzeko ere irakasteko modu berri hau. Aldaketaren hazia ere itea. Hori da. Egoera, berdina edo antzekoa da Europako herrialde guztietan horietan, ala badaude aldeak. Zoritxarrez, hau orokorrean mundu mailan gertatzen den gauza bat da. Ikuspuntu patriarkal hori zeharkatzen du edozein herrialdetako jendeak, orduan zoritxarrez bai. Ekimen honen berezitasunetako bat da, unibertsitatez kanpoko alor akademikoan ez dauden emakumeek ere parte hartzen dutela helburu handi hori lortzeko lan egiten, ez da? Bai, azkenean gu akademian hori unibertsitatean lan egin dezakegu edo hezkuntzan lan egin dezakegu, baino eguneroko esperientziak behar ditugu ere, ez soilik gureak, baizik eta beste emakumeenak. Orduan emakume taldeekin lan egiteak ekartzen digun onura edo aberastasuna izango da, euren esperientziak entzungo ditugula, gero eta esperientzia gehiago izan, orduan diagnostiko hobe bat izango dugu, eurek ere konponbidearen agente aktiboak izango dira, eta azkenean danon ardura da, ezta? Ikerketetan ohikoak diren lan prozedurak ez dira ezagunak. Eta adibidez, sorpresa handia eragiten du, entseguetan animalia emeak ez direla erabiltzen jakiteak. Me sorprendió muchísimo el tema de que no investigaran de la misma manera. Ni izugarri harritu ninduen emakumeekin edo animalia emeekin ikerketak ez egitea, eta batez ere sintomak ezberdinak izatea. No, bastante importante saberlo. Guiomar Rodríguez, Basauriko Manuela Egiguren elkarteko lehendakari ordea da. Eta bere elkartera gonbidatu gaitu, osasun alorrean izaten diren, sexu eta genero alborapenei buruz hitz egiteko. Bizkaiko emakume taldeetako kideak ezagutzeko aukera eman digu bilerak. Eta harrera, Manuela Egiguren taldeko presidenteak, Mariasun Bernaolak egin digu. Bileran, esperientziak partekatuko bituzte. Jakinik, mahai gainean duten gaiak euren bizitzan eragin handia duela. Informazio faltagatik, tratamendu faltagatik, edo orientazio egokirik ez dagoelako, emakumeetan heriotza jakin batzuen prebalentziaz hitz egiten dugunean, bizitzak salbatzeaz ari gara. Bizkaiko emakumeen kontseiluaren baitan, osasun lantaldea eratu da duela gutxi. Talde horretako kide batzuk bildu dira gaur. Lehen urte honetan, gaixotasun kardiobaskularrak, sexu eta genero ikuspegiarekin landuko dituzte. Emakumeen artean, heriotza kausa nagusia direlako. Informazioa zabaltzea eta prestakuntza lortzea dira taldearen hasierako helburuak. Niri primeran etorri zait osasun taldean egotea. Asko ikasten ari naizelako, eta era berean ikasitakoa beste emakume taldeetara zabaltzen dudalako. Beste emakume horiek, emakume gehiago dituzte inguruan, eta zabalduz doaz. Medikuntza fakultateko irakasle eta ikertzailea den Lucia Gallegok ere, batzorde honetan parte hartzen du. Generoak osasunean duen eraginari buruzko diziplinarteko sarearen koordinatzailea eta emakumeak medikuntzan foroko kidea ere bada.
Foroa Euskal Herriko Unibertsitateko Medikuntza Fakultateko irakasleek osatzen dute gehien bat, eta medikuntzan izan daitezkeen genero eta sexu alborapenak ikusarazteko lan egiten dute, ikuspegi soziala beti presente dutela. Todo lo que hacemos al final es para mejorar. Egiten dugun guztia herritarren osasuna hobetzeko delako. Eta egia esan, bai emakumeak, bai emakume elkarteak, aurrerapen horien guztien onuradun izango dira. Eta gainera, norantz jo behar dugun esaten digute. Zein dira emakumeen benetako arazoak osasun arretan? Zein bide jarraitu behar dugun markatzen digute, zeintzuk diren lehentasunezko arazoak, nondik abiatu eta nola heldu behar diegun. Hay que empezar y cómo podemos abordarlos, ¿no? Bileran parte hartzen duten emakumei entzunda, agerian geratzen da genero alborapenak beste alborapen batzuekin batera azaleratu daitezkeela. Diskriminazio ezberdinak gurutzatzen eta pilatzen dira. Nik medikutan entzuten dudan gauza bakarra da, nire osasuna, nire kultura baino garrantzitsuagoa dela. Eta gian ikasi behar da kombinatzen osasuna hijitoen kulturarekin, edo osasuna kultura arabiarrarekin. Horrelako gauzak oso garrantzitsuak dira. Joaten zera medikura eta esaten da. Ai, dime guapa. Dime bonita, ¿qué tienes, catarrito? Pues es mío, o sea, el paternalismo ese, luego guárdatelo para tu niño o tu niña, porque ni emakume nagusia, soy una vieja que vengo aquí porque tengo catarro. Talde honek lanari ekin berri dio, beren jarduerak osasuna hobetzen lagunduko dielakoan. Hori bai, badakite, beraiek lortuko duten informazioa osasungintzako profesionalengana eta oro har gizartera ere iritsi behar dela, gizarte osoaren onerako izango delako. Badakigu zer eskubide ditugun eta exigitu behar dugu erabakita dagoena eta egon beharko lukeena. Eta oraingoz ez dagoena, horretan ari gara. Minutuek aurrera egin ala, bizipen asko ezagutu bitugu. Denen artean, gizartearen erdiaren egunerokoa deskribatu dute. Kontakizun kolektibo bat osatu dute. Erraza izan da, emakume hauen bizipenekin identifikatzea. Generoaren eta sexuaren aldagaiak medikuntzan txertartzeko kezka hau zabalduta dago medikuntzan oro har. Ez dakite guztiek ikuspegi bera duzuen, edo ez? Zoritxarrez ez, badakigu gizarte patriarkal honetan normaltasuna apurtzea beti kostatzen dena, edo status quo hori aldatzea ez dela gustokoa, orduan erresistentziak aurkitzen ditugu. Batez ere gizonezkoetan batean aurkitzen direla, aldatu behar dutela bere lan egiteko modua eta sartu behar gaituztela ekuazioetan, eta normalean hau edo lan gehiegi dela pentsatzen dute, edo ez daukala enbesteko garrantzirik pentsatzen dute, baina azkenean populazioaren erdiarentzat bizitzako gauza bata. Arazoa hor dago, baina ez da sekula konpontzen, ez da? Egia esan da hau astiro doan gauza bat da, orduan, pausoak ematen ditugu, etengabe jarraitzen dugu, baina beti aurrera pauso batzuk ematerakoan, beti hor dago erantzun bat, eta atzera bueltatzen gara pixka bat ere arlo batzuetan, orduan borrokatu behar dugu etengabe, ze ere pentsatu behar dugu, orain arte egindakoa, ez daukagula bermatuta, edozein momentutan ere atzera bueltatu gaitezkela, orduan beti egon behar gara aurrera bultzatzen. Pausoz pauso bidea egiten ari zaretela, alegia. Hori saiatzen ari gara bintzat, bai. Eskerrik asko, Ana. Bai, zuei. Ekintza txikiak aldaketa handiak da aurtengo emakumeak zientzian ekimenaren leloa. Eta balio du gaurko saioan biztaratu dugun alborapen egoera konpontzeko bidearen zatere.
Atzo hasi ziren emakumeak eta neskak zientzian egunaren inguruan antolatutako ekitaldiak, eta aste guztian zehar askotariko hitzorduak izango dira. 60 ekintza baino gehiago osatzen dute aurtengo programa. Tailerrak, hitzaldiak, bisita gidatuak, 60 pauso, oraindik urruti dirudien berdintasunerantz. Datorren astera arte, agur!